nortasuna da. Izan da eta izango da. Hau baino bisita luzeagoak eta kilometro luzeagokoak egin dituzu. Azkena New Orleansen izan zara. Nola grabatzen eta zergatik nola? Bueno, nola New Orleans, Louisiana. Deitzen zaio herriari, ez? Beraz, nolara noa, esaten denean, da hori, justo New Orleans, Louisiana, horrelako izen bat hartzen dutelako, hiriburuari deitzen diotelako horrela. Han ikusten duzunean toki guztietan grabatuta, ez? Azaltzen dela, ez? Nola, ba berehala etortzen zaizula baita ere, ez? Galderazko ikurra jartzea eta zeta nola, edo galdetzea, ez? Baina nola raio, eta orduan, ba, bueno, erakustea eta esatea handon jendeari, baina ikusi baita ere nola euskal hitza daukagula eta gainera oso garrantzitsua, ez? Eta zer esaten zuten? Hau, eta orduan, ba, bueno, flipatzen zuten asko, ez? Baina, bakiten, beste euskaldun batzu handikan baitere pasatu zirela lehenagotikan, salsari famatuena Satarainek asmatu zuen dela beste iparraldeko bat, Jan Lafitte ere bai, hango pirata famatuenetako bat, esaten da Miarritzen jaio zela, eta bueno, gutxi gora bera, Basque Country edo Euskal Herria askok badakite zer den. Bueno, guk 3. eguna daukagu hemen, zuere hemendik ibili zara, ikusi zaitugu zure estanean, jende pilo batekin hizketan, izan ere, izango da gutxi azokan zuk baino lagun gehiago dituenik, ez? Ez bi pauso eman, aurrera inor saludatu gabe, ala? Badira bi arrazoi horretarako, alde batetikan, nire adina, eta hau dela ja nire 30. azokan, atorrela duela 30 urtek argitaratu zelako kortaturen lehenengo diskoa, eta bigarren gauza da 30 urte. Badira batzuk, 30 urte. Eta lehenagotik etorri nintzen baitare, arkupetara eta baitare ezagutzera nolakoa zen, eta hola, ez baina ja, duela 30 urte etorri nintzela ja diskoa zegoelako hemen, eta horren soinua argitaratu zen garai hartan, eta gara hartan ez zen sinatzen, ez, baina gehien bat egoten zen, jendearekin hitz egin, eta... Elkarrizketak ere bai. Elkarrizketak ere bai egiten ziren, baina, bueno, ez horren beste, gutxiago, ez? Eta, hori alde betitikan, eta beste aldetikan baita ere, imagina ezazu zenbat kontzertu egin ditudan nire bizitza osoan, zenbat taldeekin ere bai harremanak izan ditudan. Esaten dudanean 30 urte edo aramadala hona etortzen, esan behar dut ere bai, 90etik 2000 arte ere bai, urteron entorrera esan ozenkiren disketxereakin. Disketxe horrekin disko pila bat, talde pilo bat kaleratu genituen, gero ere bai metak hartu zuenean lekukoa, nire bai kontragalearekin, orain talkarekin ere bai nire gauzak ateratzen ditut, baina beste gauza batzuk. Beraz, eskena tokietan, ekoiztetzea bezala baita ere gauzak ekoizten. Beraz, estena handi bat ezagutzen dudala, eta ez da bagarrik musikala. Hor dagoela baita ere, bertsolariak, idazleak, eta mendikan hubiltzen den ikustu jende ororekin harremana izan dudala. Batez ere esaten ari gara, nola dokumentalarekin zabiltzala, eta aitzakia nagusia bertara joatekoa izan zen Katrina hurakanaren 10. urteurrena. Nola topatu zenituen bertako musikariak? Zer egin izan zuen horrelako hondamendi batek beraien bizitzan? Bueno, esan behar da, hango hondamendi ark sekulako orbaine utzi zuela, ez? Oraindikan sendatu gabea dagoena eta oso zaila izango dena sendatzea. Badagoela tristura bat, badagoela hori aipatzen den bakoitzan, badagoela ere etengabeko memoria gorde nahi duena mundu guztiak 2000 hildako izan zirelako, jende guztia ebakuatu behar izan zuten eta 100.000 pertsona oraindikan ez direla ez da bueltatu, hiri bateran non 5.000, 6.000 pertsona bizi diren besterik ez. Beraz, hori dena hor dago, eta orduan ikutzen duzunez badagoela, baina horri erantzutuko daukaten modua inzuzen ere da sorkuntza eta da musika, eta orduan hori izan zen gehien bat inpaktatu nuen lehenengo gauza, eta bigarrena da komunidadearen artean daukaten ere bai elkartasuna, ez? Hemen auzolana ez hor komunidadeari deitzen diote hori, ez komunidadearen indarra deitzen diote. Nik bertako musikari, beraien musika entzun da, badagoela nolabaiteko kaos ordenatu bat, ez? Beraiek horrela lan egiten dut ere bai? Lan oso era profesionalen egiten da, ez? Ensaiatu genituen gauza guztiak, partiturak eta guzti prestatu genituen kantak gehienetarako, bakoitzak ze jo behar zuen, zatiak ere bai, bezala ensaio joetan eramaten genutena horretzea. Ematen du hori, zuk esan duzu bezala kaos bat dagoela, ez? Baina etengan behan batak besteari batzen bazara, badagoela zeriarekin nondikan joaten den eta beste gordun nola erantzuten dioten. Badagoela ordenatua ere bai, momentu batean badagoela bat agindu egiten duena eta besteek erantzuna eta gainera badakitela non arnaz hartu eta non berriz ere sartu. Beraz hori, momentu horiek... Ziarekin, nola aukeratu ze kantu sartu eta zein ez dokumental honetan? Zer nula, bueno, nik erabakitzen nuen dudari gabe, baina beti baditze txap Carlos Osinaga oso potentea eta zen nuen, ez, joda bira. Asmoa litzateke egitea kanta batzuk, esan ziaten pasatuta gero, 10 kantu, bueno,
erreza zen, pentsatu nuen, begira, bi hartu behar ditut kortaturenak, beste bi negu horriakenak, beste bi nire ibilbidearenak, beste bi azkeneko baina argitaratu gabeak direnak, eta gero azkeneko biak New Orleansekoak izatea, ez? Beraz, amarkantu erabakitzea ondo, orain ja erabaki zen Black is Beltza, bestea zu Garamurrinak elarrea, argi ziren argitaratu gabeak, gero hango musikarekin ere bai uztartzeko. Eta azken ematen zuela oso punk rockero, baina gero, baraz band batekin ere bai badu jarrera hori. Eta gero ja, kolore bizia, oso niretzako gainera ralentizatu egin dugula errit, swing izugarri batekin, beraz, zaila da diez jartzen baduzu musika hori, dantzan ez jartzea. Eta gero ja, negu horreken bestea, zen izan zen? Dat Manifest. Dat Manifest. Dat Manifest da nire ibilbidekoak dira. Dat Manifest, eta gero... Negu horrekena gora herria, jakina. Gainera zaideko ere bai musikarekin aztuartuta akordea jerena, eta hola ez. Gero nire ibilbidekoak ziren Dat Manifest eta inkomunikazioa. Inkomunikazioa gainera erabat kutsu jazeroarekin. Eta gero ja, hango bi kantuak, erabaki nuen bat buena itai, dela ni hiltzen naizenean, kontatzeko nola han ere bai tratatu egiten duten edo nola omentzen duten hiltzen diren lagunak zenideak. Eta beste ordera Ray Charlesek popularizatu zuen Mess Around. Bueno, eta dokumentalari buruz ere hitz egin nahi nuen, bertan hainbat bertako musikari elkarrizketatu dituzu, zer aurkituko dugu zehazki bertan dokumental horrek? Beno, nik banituen zenbait ideia, ez? Horrela hori burutzeko, baina azkenean hautatu nuena izan zen bertako musikariek bere testigantza kontatzea. Alegia, nire diskoan parte hartzen zuten musikari horiek kontatzea ze izan zen gertatu zena, nola erantzun zioten hondamendi horri, zeintzuk diren egun dauzkaten erronkak eta nola etorkizunari begiratzen dioten. Eta horren, 30 pertsona ekartzen dute parte dokumentalean, musikariak, teknikariak, ero baita ere dokumentalgileak, han nire inguruan ibili zirelako. Eta horren, azkenean horrela gelitu da, ez? Nerekin lan egin dutenak hori kontatzen diaten. Claro, nerekin lan egiten dutenak duten musikari horiek ez dute bagarri parte hartu. Dene diskoan dira musikari batzu, aritzen diren hango talde oso ospetsuekin, bata hori edo Galactic edo Dr. John, Preservation Holias banda hango talde mitikoa. Horren beraien testigantza, beraien ahotsak oso garrantzitsuak dira, ez? Entzuteko eta hobetu ulertzeko zer gertatu zen, badola salaketa izugarria hango estatu batuetako politika orokorrari, gero kapitalismo basatiaren baita ere kritika zorrotza, etorkizunari ordea beti hori ez, itxaropentsu ere bai begiratzen diotela, naiz eta jakin izan ere zailtasunak esan dituzten, berdin turistifikazioa dela eta edo gentrifikazioa dela eta, baina hori dena aurkituko duzu eta aldi berean ere bai nire kantuak datoz, nire kantuen tekstuak ari bezala ere bai badoaztela josten haiek kontatzen duten testigantza horiek. Badagoela irrati esatari bat ere, irrati programa bat izango baliz bezala, beraz, begira, omenaldia baita ere irratiaren munduari, nire bai irrati esateria izan nintzen, egin irratian aspaldin, 3 urtez gainera, gero askotan nire egin izan diot omenaldia baita ditut, ere bai zin pelikulan bezala Radio Rajinen ere bai irrati ateratzen zen, eta gazo hontan ere dokumentala da, irrati programa bat, ez? Irrati esatari bat ateratzen da, esaten, hori, ongi etorria Fermin, Muguruza, eta gero, kantuz kantu bera badoa gauzak azaltzen eta pizkat introdukzioari sarrera egiten ere bai kantuei. Beraz, irratiak ere badauka protagonismo dokumentalean. Bueno, Fermin, okeraz bali manago, estanen uste dut jendea zai duzula, dokumentala sinatzeko, ziur nago sekulako jara egingo duzula, eta zu agurtu orduko, ez dakit 30 urte, baina, bueno, EH Sukarra hortxe, Norton eta konpainiak ere disko berria dute. Bai, nik uste dut horiek 24 urte izan gutela, 25 horrela. Esan ozen kirekin, egon ziren gara. Horregatik, esan ozen kirekin kareatu genizkien lehenengo disko guztiak, 4 lau ez dakiz zenbat, eta bai, gara izoragarriak ziren ere bai, ez? Horrengoak ere bai, baina, bueno, horritzea horrein ediez, EH Sukarra horrein etorriko dela, eta, bueno, jarraitzen dutela gainera gauzak egiten, polita da, bai. Lehenengo diskoa guk kareatu genituen. Hori. Eskerrik asko, Fermin, placer bat benetan, eskerrik asko nahi duzun arte. Horren arte, Fermin. Esan dakoa, EH Sukarrak ere disko berria du, azken gezia izenekoa, eta Aspaldiko Loreak izeneko kantuarekin eta bideokliparekin utziko zaituztegu. 7 arte, B-aldea saio berezia eta gonbidatu gehiago ditugu oraindik.
galtzen diraute Astizo pensaldetan Beñolako musu Eternalenetan Euria kondenatuz Plazara makurtzen naiz Estatuko banderarik Grisetan kerrena Azidoz zuritzera Zerurik ez dago Bake haua doratzeko Ekaizpean gurtzeko Eta huria kondenatuz Plazara makurtzen naiz Estatuko banderarik Grisetan kerrena Azidoz zuritzera Zerurik ez dago Bake haua doratzeko Ekaizpean gurtzeko Ekaizpean gurtzeko Ekaizpean gurtzeko Ekaizpean gurtzeko Bueno, listo. Ez ginen guztiak mahai honetan sartzen. Eta gonbidatu berezi bat ekarri behar izan dugu, Miramongo... Laguntzaile bat. Bai, laguntzaile bat, Xabi, horrela dituko diogu. Laguntzaile bat. Eta uste dugu prest dagoela, zekero gu ez gara nahikoa, eta kalera bidali dugu erreportari gisa, Gerra erreportari gisa. Ez. Bidali dugu Antxon Telleria. Eta okeraz balimanago restanean badabil, eta ea ba Antxonek zein topatu duen eta ze diskoz hitz egin behar digun. Arratxaldeo kuadrilla, hementxe gaude Sorkun eta Zea Maizen estanen tartean, horrelaxe hementxe txiringitoa montatuta. Arratxaldeon, Sorkun. Arratsaldeon. Esaten ari zen, Fermin iziltzeko berak ere hitz egiteko gogoa zeukala, ezta? Bueno, Fermin da badauka gauzak oso interesgarriak esateko, baina bueno, gu hemen itxoiten 8 minutu ja. Fermin, apuntatu beraz, Bueno, Sorkun, gurera, ziklomorfosia izeneko zure azken diska aurkezten ari zara. Guri asko gustatu zaigu. Zu gustora zaude maitzarekin? Oso pozik, jendea asko gustatzen ari... Jendeari gustatzen ari zaio lana. Asko, eta bueno, oso desberdina da, oso apostu fina da, niretzako ere bai. Eta hemen azokan, bueno, ba, oso pozik. Ze ondo, gu ere pozen gara eta guri ere oso fina iruditu zaigu diskoa nola ez. Aldaketa txiki bat ere egonda ez da, zezu Cash batekin aritu zara orain arte, eta duela denbora gutxi eman zenioten amaiera zuen ibilbideari, eta orain bueltatu zara berriz ere bakarlari lanetara, ez da? Bai, orain dela 7 urte ez nuela ezer editatu bakarkan, eta, bueno, iaz egin genuen Cash bat diska bat, eta gira txiki bat, 7 hilabetetako gira bat, ez? Orduan gero ja animatu naiz, eta atera dut berriro bakarkan edo esate bat, bueno, ez da bakarkan inoiz, ez? Egia da, ze bakarka ez zara aritu, Cash bateko kideak ez dira izan, beste musikari batzuk bai, ordea. Zer moduzko esperientzia izan da beraiekin lan egitea? Oso interesgarria, oso desberdina, dira jaseko jendea eta beste hizkuntza bat, musikal hizkuntza bat daukate eta beraien artean ezagutzen dira asko. Orduan, bueno, dana izan da bueno, oso erraisa. Ze ondo, lehenengo zuzenekoak ere eman dituzue dagoeneko, ze sensazio estenatokian? Ba, estenatokian, bueno, lehenengoa izan zen antzoki, Bilboko antzokia,
Eta ni nintzen super urduri, baina super urduri, 15 urtekin bezala, eta oso ondo, oso polita. Eta jendearen erantzuna ere fundamentuzkoa, ezta? Bai, jendea dantzatzen, kabesten, errekuperatzen ditugu ere bai abesti zahar batzuk, orduan, bueno, pues, oso polita da. Oso polita, bueno, komentatu beharra daukaku baita ere, hemen Durangoko azokara etorri eta sorkunen lan hau lortu nahi duenak, badauzkala bi modu, hau sekulako nobedadea da. Batetik dago betiko diskoa eta bestetik USB formatuan, ezta? Bai, bueno, diska arrunta, diska betiko formatuan, digipack, da gero dago USB bat, dela hori daukagu diska barruan, hitzak, portada, azala eta hori, eta gero bi edo hiru bideoklipa, zuzeneko bi eta gero ziklomorfosia bideoklipa, argazkiak, eta bueno, ja jendea eta gazteak igual sartzen dira kotxetan eta nik ere bai ere egiten dut hori. Ja, musika konsumitzeko modua aldatzen ari delako, eta sorkun ere moldatu egin da hortara. Bai, bueno, orain nik diskara CD-ra bueltatu naiz, baina erabili dut MP3a ere bai musika entzuteko. Pena bat da niretzako, esan behar dut. Eta jendea galdetzen didanez, zuk zer eramango zenun ni beti diska, osea, CD-a. Bueno, oso ondo, hemendik ja agurtzeko esango dugu, ziklomorfosia eta sorkunen proiektu berri hau ikusi nahi izan ezkero, badituzuela bi aukera, lehenengoa abenduaren 11 ondo esaten dudan Gasteizko Jimila saretoan, eta hurrengo abenduaren 19an, ezta? Intxaurrondoko kulturetxean, bertara joan eta gozatzeko aukera izango dugu, ezta sorkun? Bai, eta kontzertua oso ondo dago. Fenomeno, gonbita egita, hurren arte sorkun da, eskerrik asko. Zure, eskerrik asko. Bealdea. Ikustatu zu, dagoeneko aldatu ditugu gonbidatuak, eta zein baino zein dotoreagoak eta importantegoak ekarri ditugu Bealdera. Pini eta Xabi, Esnebeltza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, arratsalde guztia ikusi pasat, hortik zuen estanetik pasatzen dugun bakoitzean, ez dakit nola jende uholdea ikusten dugu bakarrik, ze moguzko sentsazioak zuek? Bai, kriston kola dago, handik jendea zai dago, eta hemendikan eskerrik asko esan nahi dio, porque handik zai dauden, esan dio bau bazela, baina bertan egongo diala esan digute. Eta gainera, barrikada modukoa sortzen da, ze hilara dago, zuk erditik sartu nahi duzu, baina ez dizute lekua uzten, Ja, mesteko ez dakit, nez konturatu hortaz. Disko berria daukazu, ez nahi zenekoa, eta disko bikoitza izango dela saldu duzu, Ze, klaro, diskoa hartu eta batek esango zizuen, alde bat ireki, bestea ireki, eta hemen diskoa falta da. Jende pila bat etorri zaigu, bueno... Akatsa zegoela pentsatu. Akatsa zegoela pentsatu, baina tokatu zaigu 3 CD-etan CD-ik ez egotea. Orduan, eskerrak etorri dian batzuk. Bat ere ez egotea. Bat ere ez egotean. Bai, fabrikatekan falloakin etorriko zian, da, hola, hemendikan esaten dute bai, bat ematik ikuste badu gertatu zaiola, bueltatzeko beste bat emango digula, noski. Bueno, esan dako, lehenengo proiektu horretako lehenengo diskoa aurkezten ari zarete, hobeto esan da. Eta gaur bertan Plateruenan daukazu ez zit, eta hemendik diskoak sinatu, proba egin, zuek gu baino estresatuago bizitu ez zarete, Bai, eta gaurko izan gainean ensaiatzen egon geha, ez dugulako denbora eguki ensaiatzeko, eta bai, gaurko eguna nahiko estresantea, baina bai, gustora. Gaina esan digute sarrera salduta daudela, eta oso sold out orduan. Bai, hori da. Ofiziala da, sold out. Bueno, Pini, zuretzako ez da izango lehendabiziko kontzertua, baina bai disko honekin eta Esnebeltzarekin emango dezun lehendabiziko kontzertua. Zer moduz hartu zaituzte taldean, zuretzako gau berezia da gaurko ala? Bai, bueno, da lehendabiziko diska, nire izena dagoen lehendabiziko diska. Nire lehendabiziko esperientzia hola estudioan eta, bueno, oso ondo pasatu, esan behar da, ez dut bat ere sufritu. Eta gaur gobean ze espero duzu? Ondo pasatzea, eta disfrutatzea jendeakin. Esan behar dute bai, estudioan grabatu ditula ahotsak hor ikusten den lan guztia, baita ere kriston bazkariak eta afariak prestatu dizkigula, txefa da, bera. Hori oso ondo dator talde baten, oso ondo dator. Bueno, eta Bealdean asko interesatzen zaizkigu gauza kulinarioak. Egia da. Beraz, Pini? Nik uste horregatik kontratatu zidatela. Igual tarte bat egin marko dugu, iluntzeko bederatzetan izan dugu programa, orduan hor elkarte batean egiten dugunean Pinizu sukaldari, bale? Ni gonbidatu, ni gonbidatu. Ez dago problemeik. Bueno, eta disko honetarako,
zea. Jende pila bat, lagun pila bat bildu dituzuela, El Canijo de Jerez, El Niño de los Recaos, zuek ja nahikoa ez, zuek sortziak edo ez dakizen bazareten ja. Bai, beti diskotan gustatzen zaigu kolaborazioak sartzea, da oso egiten duguna oso berezi diferente, ez? Bat diskoa da eta bestia zuzenekoa, eta diskoan lagunak etortze baia bestea, gu pozik. Kasu honetan, izan da rumba bat atea dugu, eta bertan Canijo de Jerez dago, guretzako izan dela kriston ilusioaz, oso jarraitzaileak bereak. Eta bueno, gero dago ere bai Under Green Valley, gaur egongo da gurekin abesten antzokian. Egongo denetako bat. Hoi da, egongo denetako bat, baita ere egongo da Patxuko, gure aurreko abeslaria ere, eta bueno, jai politia egongo da gaur gabean. Baina diskoan badago ere bai hortikan Rude, abeslaria bai. Eta bueno, gero musikariak bai, Fino, pila bat. Betikoak ez, etxekoak. Etxekoak, bai, lagunak. Disko bokerz banago, Euskal Herrian eta Madrilen tartean grabatu duzu, bi lekuetan, eta bigarren diskoa grabatzeko kanpora zoazte, Xabi? Bai, aiga prestatzen bizkat kanpoko bidaiak nola egingo ditugun, eta bueno, bain Durango pasatzean, ja azten gara bigarrengo diskoakin, eta askotan estaten dugun bezala, ez? Ametsak esna egi bihurtzen, hori zer ditu berria. Baina nora zoazte, eman inbiri pixkat? Ezin dizut esan, nola ba? Mikrofono aurrean ezin dizut esan. Oandikan ezin dizut esan. Enteratuko gara, Esan aldutena da, datorren urteko herri urratseko abestia guk ateako dugula, eta horri izango dela disko hortan. Bigarrena beraz, maiatz inguruan helduko da, bigarren diska hori. Hori da, maiatza hasieran, ja izango da kalean, ateako dugulako formato oso merke batian, aldan merkeen saltzeko eta guan erosi duten disko horretan sartzeko, ja bere lekua du hor. Bueno, ez dakit zuek, baina gu ja bigarren diskorren zain gaude. Osea, que sorte hon, gaur gauean izango zuen kontzertu horretan, sold out, esan bezala. Eta bueno. Bueno, badaude guandikan batzuk takian saltzeko gordetak, ustez. Bueno. Badaude, oso gutxi, baina badaude. Bueno, Pini eta Xabi, eskerrik asko behaldea berezi honetan etortzeagatik, guri bakarrik ez duzteagatik mai honetan. Hori da, apur honekoa eramaten dugu. Beraz, eskerrik asko eta zorte hon zuzenekoan. Mi eskertu da. Mi esker. Diskoa atera duen beste mutil batekin goaz, bueno, mutila da bera eta bera da konpositore nagusia eta bera da liderra esango dugu, baina Izaki Gardenak bezala, atzo izan genuen ahotsenean eta hibernazioa izeneko kantuarekin. Hit bat da, ja, dagoeneko behaldean, ez da? Era bateko hita Izaki Gardenaken hibernazioa. Triangelu beltzonen irentsita laguntza dei berantiarregia eskegita Itxasargi lagune bidalita ekarriz euriei itxarote eserita
B aldea. Hibernazioa izeneko kantua da entzun duguna, Izaki Gardenakekin izan gara azken minutu hauetan, eta nahikoa denbora izan dugu, hurrengo gonbidatua esertzeko eta agurtzeko. Imanol, Lube da, Arratsaldeon. Kaixo, Arratsaldeon. Bueno, proiektu pilo bat ekarri dizkiguzu mai honetara. Bai. Baina azteko Peireman zetik hasiko gara. Egia esan pentsatzen genuen Peireman sagertu zen bezala, desagertu egingo zela, kontzertu hauekin, baina bapatean nolabaiteko, bizi luzeago aukiko duela ematen du, ezta? Bai, guk ere pentsatzen genuen izango zala, holako agerraldi bat azaro partean iragarritako emanaldiak eta gero etengo zala talderen martxa, baina gauza batek beste ekarri du, ez? Grabatu genituen bi abesti, baina txikun denbora fisikoan ezer argitaratzeko, gero emanaldiak uste baina asko hobeto joan dira, jende bat gelditu da kontzertuetan sarrera gabe, aretoan kanpoan, eta hori oso musikari batentzat ez da erresa eramaten, da orduan, batetik hori, ez? Abesti berri horiek grabatzeko aitzakia hartuko dugu, eta gero disko hori zuzenean defendatu, eta sarrera gabe geldituzten jende horri beste aukera bat eman, ez? Nik uste dut, lehen goan Gorka Urbizuri ere esaten nion, Peiremans formatu horretan, oholtza gainean, berri txarrakekin edo eta bidertzanekin ikusten ez dugun abeslari erosoagoak edo erosoago zaudetela dirudi. Ez dakit, jolas moduan hartzen duzuen gehiago eta horregatik nahoritzen zaizue askoz freskoago eta jolastiago edo? Bueno, jolas bat ez da, gu oso serio hartzen dugu, egiten dugun edozer gauza, ez? Eta bere garrantzia ematen digun. Baina, arrazoi dezu, eta esplikazio simplea du, ez? Presioaren indarra hori elkar banatu egiten da holtza gainean, ez? Bidertzanen nik abesten dut, eta kantariak normalean arreta osoa bere ganatzen dut, hori beti da zama bat nahi eta edo nahi gabe. Berritxarraken ere berak abesten dut. Akaso honetan, bi kantari egotean, indarrak, begiradak polarizatu egiten dira. Orduan, elkar banatu egiten da motxila hori, ez? Orduan, segurazki harinago gabiltza zentzu horretan, ez? Eta gero nola badakigun dala aparteko zerbait, gaude gozatzen horregatik, ez? Apartekoa den neurrian, ez? Eta orduan, momentu hau da eta goza dezagun, ez? Badakizu hasi eta bukatu egingo dela? Bai. Bueno, alare martxoan, epe berriak kaleratuko duzuela, hori esan dugu, eta 3 kontzertu gutxienez izango dira, horietako bakarra Euskal Herrian. Kantuak nola daude, grabatuta daude, zenbat jakin nahi dugu. Zenbat izango dira, badakizu, Konposatuta daude. Bai, oso galdera ona eta interesantea, beste galdera guzti bezala. Badakigu zer grabatu nahi dugun, eta gutxi gora bera, 2 kantu ja aurreratu genituen sarean, horiek egongo dira, oso harrera hona eukizuten, eta gero beste 3 abesti grabatuko ditugu, horietako 2 ere zuzenekotan eskaintzen genituen, baino ez daude grabatuta, horiek grabatuko ditugu, Radio Maria eta beste abesti bat, eta gero gaude 5. hor. Badaude kantak, baina ez dugu erabaki hori izango da, edo beste berri bat konposatuko dugu, baina bai. Hau da, mamia egon badago eta orain erabaki beharra dago, ez? Hasi gara ja ensaiatzen eta ari gara hortan pentsatzen. Eta euskarri fisikoan helduko dela imaginatzen dugu, ezta? Bai, nik uste dut, urtarrilean grabatuko dugu, gauzak ondo bidean, lehen txap ikusi dut eta uste zehaztu ditugula egunak. Itzorde eman dizuen. Bai, orduan urtarrilean edo grabatuko dugu eta CD-an compact diskean atako da seguro martxorako eta viniloarena ez dut uste denbora emango digunik eta ikusiko dugu, ondo mugitzen bada CD-a eta emanaldiak ondo balin badi joaz, nor daki. Vinilo zale asko omen dago nunbait, egin behar bada ingo dugu. Eta ez hori bakarrik, Peiremans bai, baina hemen beste artikulu bat ere badaukagu, nola belztu behar zuria, dio, eta hartzeren poema liburu bat oinarrian hartutako ikuskizun bada, DVD batean betirako grabatu duzuena. Imanol, horrelako poesia errezitaldiek eta horrelako musikak eta horrelako momentuek ere badute bidertzeanen ikutua, ala? Bai, nik uste dut taldearen ibilbidea ezagutu duenak edo jarraitu duenak, guk hasieratik sartu geholako saltxatan, aurretik
egin ditugulako, beste idazle batzuekin, beste jende batekin antzeko performance edo ikuskizunak, ez? Eta nik uste biderzenen ibilbidean ez dela lehenengo aldia, ez? Bai egia da, aurrekoetan ez degula gero ez diskorik o DVD-rik erregistratu eta kasu honetan bai, ez? Saioak bere oihartzuna aukizun, interesa bazegoen gure aldetik, Elkar argitaletxeen aldetik, ze Josean Hartzeren poemak elkarrekin daude argitaratuta, eta pixkat, interesa zegoen horrelako lan bat egiteko eta horregatik eman dugu argitara, ez? Bueno, eta galdetu behar nizun, ikuskizuna DVD batean jarri duzu, baino ikuskizuna bera oraindik bizirik dago, ezta? Oraindik horrekin zabiltzate eta baditu bai. Normalen egia da DVD bat atatzen dezunen ja itxi iten dezu proiektu bat, ez? Zuzeneko bat eta guk plazarat grabatu genuen, baina grabatu orduko ja bagenitun beste hitzordu batzuk ere, ez? Gero gainera irutzi zaigu gaur egun olako lanak bereziki zuzenekoetan defenditzen direla eta zuzenekoetan hartzen dutela arnaz bide pixka bat, ez? Bestela ez dela erresa DVD hori bizia ematea, ez? Behin argitaratuta gero bide egin dezan merkatuan edo, ez? Eta, urtarrila arte edo, baitu beste 3 palau emanaldi eta oso guztua esan, lehen aldia lan egite genuena metro kuadrokako oiergilan da Sarasolakin da plazera handia eta oso ondo ari gara pasatzen. Amaitzeko, Ima, okerrez banago zurrumurroak entzun ditut, 2016an bidertzanen zerbait izango dugu? Bai, oso ondo zurrumurroak ondo dijoaz, baina bai, asmoa deu hori datorren urteko azokarako, eta hori ere ez da izango disko bat, izango da zuzen berezia ere, baina ezin digu gauza ondigirik aurreratu. Baina egongo da zerbait, seguro. Bueno, horren zain dituko gara. Bai, horrek balio digu, Imanol. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei. Eskuminak bidertzeani, eskuminak peire mansi. Familia guztiei. Hori da, etxekoei. Familia handia daukanik. Eta urren arte, eskerrik asko, Imanol. Zuei, eskerrik asko, agur. Orain 7 gutxi inguru izango dira, eta okerezpan abil Antxonteileria ere hor inguruan izango dugu, beste gonbidatu bat harrapatuko zuen, ez? Bai, danak ez ginen mai honetan sartzen, esan bezala, eta, Antxonteileria estandetatik dabil jendearekin, borrukan ez. Ikusi dezagun norekin eta ze diskorekin topatu den. Iepa berriro ere, orain gontan, Xabiju, Encore taldeko frontman, lider haundiarekin nago. Arratsaldeon, Xabiju. Bueno, haundia, zure alboan ez da inorra haundi, Bueno, haundi izateko modu ezberdina daude. Encore diska aurkeztuz. Bai, hementxe gagoz, gure disko barriagaz, Eta zergatik? Bueno, ikusten dozuelez, hemen, Encore beti eren artean egonda, biren artean egonda, eta gura genduan apurbet Encoreren arimea hori plazarau, da horregatik, alderantzizko bat erabili izan dugu, arima hori islatzeko bide batez, eta bestetik, iruren tankera hartu lehi, honek, eta 3. disko dalez, Jode, beraz, ondo pentsatutako izena izan da hori, nolabait ortografiari dagokionez edo, musikari dagokionez ze topa dezakegu disko berri hontan? Asan dutzu dalez, ez? Apurtxuet, Encoreren arimea dau, Encore izan garena, ikusten da Encore garela, baina, aldaketa batzuk esperimentau dugu asko soinuakaz, joan gara, gitarra soinu gordinetara, bueltau gara apurtxu baten, baina dantzagarritasuna bilatu izan dugu, eta hemen aurkitu alduguna da betiko Encore hori, baina apurret rockerago esango dugu eta askoz be dantzagarriago. Begira, orduan kontzertuetara joateak mereziko du noski? Ze esangotzut nik, nik uste bai ez, nik joango naz, behintzat. Nik ero beste aipamen bat egin nahi nuke, ikusi dut Bihotz ezkutuak kantuaren bideoklipa. Hombre, Xabijuk bihotz oso ezkutua ez dauka, ez da, seduktore lanak egiten ikusi zaitugu eta ondo gainera, Baina hortan dago, sedukzioan be, gordebea da apurtxu baten bihotza, ez da? Bihotza dana plazeratzen bada, sedukzioa zetan gelditzen da. Argi bili honekin, zuzenean ikusi nahi izan ezkero, Encoreren, Laster emango duzuen kontzerturen bat edo, dataren bat? Bai, joango gara, bira honetan joango gara plazaratzen dataz data. Ez, printzipio baten, igual aldatuko dugu, baina printzipio baten, joango gara dataz data. Hemen primizian izango da, Altsasun, Nafarroan, abenduaren 18an.
gabeko 11etan herriko plazan. Badakizuen nora joan beharra dagoen orduan. Bueno, Xabi, ondo bukatu hemengo lanak eta ondorengoak ere bai. Eskerrik asko, ikusiko gara. Aio, aio. Hementxe jarraitzen dugu, zazpietarako bidean, ordubete berezian, bealdea saio berezia, 60 minutu eta gonbidatuak etorri eta etorri. Hemen ikusten ditugu mailan, kentzazpikoak daude, baina aurretik musika pixka bat entzun beharko dugu. Hori da. Beraz, minutu gutxi barru izango dugu kentzazpikoekin hitz egiteko aukera, baina aurten atera dute diskoa, gezurra dirudien arren, izan ere, batzutan ikasturteka zatitzen dugu urtea, eta aurreko ikasturtean atera zuten 6 urteko diskoa. Hori da, gurekin izan ziren gaztearen 25. urte hurren marabilloso horretan, bere instrumentuak eta guztiak ekarri zituzten gure estudiora, eta adibidez kantua jo ziguten, zuzenean. Profit, hau da 6 urte. Bealdea. 6 urte taldekoak beraz hor, Profit izeneko kantuarekin, eta orain bai, arratsaldeko 7 arte daukagun denbora guztia, minutu guzti hauek, kentzazpikoekin emango ditugu, arratsalde mutilak. Bueno, mutilak, mendik abiltza arratsalde guztia, eta zuen estanetik pasatzen dugunean ere, ilara luzea ikusten dugu, zuek nola daramazue arratsaldea? Ba, oso ondo, jonda. Egia esan, igartzen duguna da jendean aldetik, berotasun ikaragarria, eta hori gozada bada. Nik uste dute jasotzen ari garela beraien eskerrona, eta itzi gabe usten gaituzte. Jendeak bazuen gogoa, ez da, aurreko Euskadiko Orkestrarekin grabatutako arrakasta bilduma moduko bat izan zen, orain kantu berriak dira, jendeak zer dio, bazan garaia, Gu apur bat, ez? Bazan garaia, ja, elkarrega zegoti, gu kentzazpi moduen. Beste, sinfonika osondu, increíble izan zen, eta guretxako gai posgarriz, ez? Bai, bueno, ya listo, berriro kentzazpi tope-topera gauz.
Bueno, disko berria, Fonikoperus, ez diguzue oso erresa jarri, beste behin ere. Baina beto, beto. Seigarren diskoa ja listo, ja kalean dago. Eta, bueno, errautxetik sortu omen zarez, kentzazpi errautxetan, edo ez da inpizturik egon zenaren seinale. Bai, bueno, izan da, bueno, bizitzan hainbatetan gertatzen zaiguna, ez? Batzutan motxila ustea tokatzen da, desikastea, joera edo inertzie jakin batzutatik ihes egitea, eta nire ustez sorkuntzaranko ezinbesteko ariketa bada, ez? Eta diskontan erro-errotik saiatu gara hori egiten. Horregatik, prozesua aurrera joan ala, Fonikoperusen kontzeptu hori etorri zitzaigun, iruditzen zitzaigun basala, ez, guri gertatutakoakin bat egiten zuena, eta gainera, bidea ematen ziguna beste irakurketa sozial eta politiko batzutarako baita ere, ez. Eta orain bai, bixi-bixi zaudete disko berriarekin, orain ja pozik imaginatzen dut, baina noiz hasi zineten benetan sinisten, jazta, diskoa, forma ematen hasiko gara eta baditugu kantuak eta noizko kontua dau? Ez da, itxe, prozesu luze bat izen da, hor bertan bai deskantzu pare bat hartu dugu, hasi ginen eitzen abestizen komposazioak eta gauzak argi ikusten ziren, baina denpori gazen genduen, hobi hau izen bizala, berriro, azkana, ez dakit, igual, udatik aurrera, klaruzan, nundik eta nora guazen, abestizekaz. Gero abuztuen sartu ginen grabetan, izen da, igual urtebeteko prozesu bat, bai. Bueno, eta berpizkunde musikal honel entzago dugun gakoetako bat, Ricky Falkner, edo Falkner, ez dakit, oraindik oso ondo nola esaten den. Ricky Falkner. Falkner, bale, Falkner. Kontua da, bere zuen disko berrian parte hartu dela, produktoren moduan, ze izan da bere ekarpena, zehazki diskoan? Zaila da esatea, nik uste dut oraindik egunotan bagabiltza elkarrezketa desente egiten, eta nik uste dut oraindik digestioa egiteko daukagula. Egia dana da, mugitu gaituela, eta ikusiko dugu, nik uste dut denborarekin beste perspektiba batekin ikusi beharko dugula, ez benetan zesakontasunekin, baina, grabaketa prozesua ezberdina izan zen, segun normalean oso ohituta gaude estudiora dena oso lotuta eramaten. Da estudioko lana izaten da grabaketa prozesua eta punto, ez? Eta kasu honetan, ginen estudiora, ensaiatutat, baina aldiberean oso irekita, eta estudioan gauza pila bat aldatu zituen berak, ez? Batetik hori, gero, bere lan egiteko modua oso jolastia da. Gustatzen zaio, denbora galtzea nolabait esateko, gauzak probatzea, jolastea, aparatu ezberdinekin, eta oso divertigarria izan da. Nik uste dut inoizko grabaketarik divertigarriena izan da zentzu hortan, ez? Eta gero berak oso garbi dauka, noruntz jo nahi zuen, eta guk ere eskatu genion nahi genduela pixkat geneuzkan eragin Brit, pop, hoietatik pixkat ies egin eta bilatu beste errekurso batzuk kantuetan lortzeko, ez? Klimaks momentuak edo bestelako momentu batzuk, ez? Nik uste dut, eta gero konfiantza eman digu, arriskatzeko, adibidez ahotsak eta inoiz baino efektu gutxiagorekin daude, edo badaude kantu batzuk jonek break pila bat egiten dituena, oihu loreaken adibidez ez, behar badago ez ginak sekula ausartu golako pausoak ematera, eta berak bultzatu gaitu, ez, amildegi horietara eta gidatu gaitu ur horietan. Hori komentabetu behar nizun, berak askotan esaten duela psikologo lanak ere egiten dituela. Ez bakarrik psikologo, beste buruetan sartu, baizik eta musikalki ere, zuk hemendik botatzen duzu, zuk hemendik, egin dezagun erditik, ez da horrelako zerbait egin duzuekin ere bai. Bai, berak aipatzen zuen erdi eta erdi egin duela gurekin. Erdia produktore lana eta beste erdia psikologo lana. Bai, azkenean berak ikuspegi bat dauka kanpokoa, ez? Osea, kanpotik begiratzen du, guk estudioan ezagutu genduen bera hurbiletik eta berarekin lehenengo aldiz estudioan bertan lan egin genuen, ez? Eta pixkat berak, iruditzen zait, aparte dago, ez talde barruko jerarkia, ego, guztietatik aparte dago, beraz, nik uste dut, askoz garbiago ikusten duela kantu batean zer blokeatzen duen kantua, edo zeri ez gauden garrantzia ematen da zeri eman beharko geniokeen, eta oso interesgarria da. Diskonetan hala ere Ricky Falkner oso garrantzitsua bai, eta letretan batez ere izan duzue laguntza, eta izen pilo bat ditugu bertan, Lander Garro, Barkaitz, Kano, Sarren Handia nola ez. Zer, hitzak oraindik einaut, eskatzen duzu laguntza ez, gustatzen zaiz, ez dakit laguntza dan, ekarpena dan. Nahi gendun musikalki, eman nahi gendun bira hori edo, nahi gendun letretan ere egotea, ez da? Ordan jo gendun, normalean gurekin lan egin ez duten jendearen gana, Barkaitz, Kano, Lander Garro, Unai Iturriaga, Metxarzaiuz, horiek
inoiz ez dute gurekin lan egin Kentzazpirekin letretan eta nahi egin duen, ikuspegi freskori ekarri. Eta gero guri gustatzen zaigu idaztea, baina ez gara konsideratzen maila handiko idazleak eta orduan gustatzen zaigu idazleak diren jende horrengana joatea eta berai laguntza eskatzean. Bueno, eta zuzenekoei begira ere, jendea nahiko gogotsu dagoela ematen du. Urtarriaren 15 eta 16koak Victoria Eugenian Donostian amaitu egin dira. Beste zita bat gehiago. Eta bezpera, 3. bat atera duzu, hori ja, 3. ja, ez dakit, Coldplay eta horrelako taldeek egiten dutela ematen du. Izenak itxiko dugu zatzetik, ez? Ez, asuntoa da, jente itxagoten, baina gu bai gogotsu gauz, kontzertuak azten, itxen azten, azteko, eta lehenengo Bilbon gauz 8-9 eta hori arrazoi dekozu. Donostin izango zan 15 edo 16 izango zan, eta hori 14 egun bat agertu da, guretzako, zesan behar da horretara, ez? Ez teko gu itxipez, 3. egun bat. Egia da, azkenekoetan zuei ikusteko aukera areto itxietan izan dugula, eta orain ere badirudi horren bide hartuko duzuela, negu parte honetan bentzet bai. Udararako kanpoko jaialdietan ikusteko aukera izango dugu Kentzazpi? Bai, horretarako hau pentsat asuntu, ez? Lehen hau udaberri baino harin hau, antxokizetan edo, teatrutan eta itxie gauzie, gero udaberretik aurrera kalera urten. Ezkenien gu hor, handiz hauek gara gu bai kalien. Hori bai gustora gauz, urrengu, Eta hori da Kentzazpi gombian leku eganera. Kentzazpi edo zein talde, ez? Eta momentuz, klip bakarra da ikusi duguna, Oihu Loreak kantuarena, Lander Garrok egindako bideoklipa da hori, besteren bat ziur nago bidean badagoela, ala, Einaut? Bai, bagabiltza lanean beste batean, baina hor misterio puntu hortan utziko dugu, ezta? Behar ez ditugun galdera guztia galdetzen ari garenaren sentsazioa daukat. Beste galdera deseroso bat egingo dut, badakit disko aurkezten ari zarenean aurrera begiratzea oso zaila izaten dela, baina bai gustatuko litzaiake jakitea kontzertu ez aparte, zuzeneko ez aparte, ja datorren urte amaieran adibidez, ja burua jarrita daukazuen non ikusten duzuen zuen burua disko berri batean, edo Kentzazpirekin, edo Ainauta adibidez bakarrik, edo... Nik badaukat asmo, nire bakarkako ibilbidearekin jarraitzeko. Kentzazpirekin ontsa atera diskoa eta ez dakigun non egongo garen emetik urte batzutara, baina nik uste dut bizitzan importantea dela momentua gozatzen jakitea, baloratzen jakitea, oso suerte handidun taldea sentitzen gara. Lan handia egiten dugu, baina jendearen babesa ere sentitzen dugu, orain kontzertuak emango ditugu eta emetik urte betera ere espero dezagun kontzertuak ematen jarraitzea eta gero-gerokoak. Ez que ondino kontzertu bat ez dugu egin, da... Bakizuen alako garen. Bueno, bukatzen joateko, oraindik ere izango duzu hilara galanta hor imaginatzen dut. Zuek Durangoko azoka, aurten 50. urte horrena izan da, nola bizi izan duzue musikariak izan aurretik eta orain? Desberdin. Bai, baina ilusioz biak ere, nigo goratzen naiz oso txikitatik gurasoekin etortzen nintzela, gero ikastolatik etortzen nintzen, beti urte hortako nobedadeak erosten dituen, eta orain ere, etortzen naizenean nobedade horiekin joaten naizetzera. Egia dana da orain, guk ere noizbenka nobedadeak edo diskoak aurkeztera etortzen garela, ez? Baina egia esan lehen ilusioz eta orain ere ilusioz bizi dut. Baina aldetik bai bardin, ez ni goratzen naiz ikastola etortzen ginela ona, Mundakatik eta Durangora zetan azokara liburuak ikusten. Eta oin... Eta Durangoren etorkizunari begira, adibidez azken aldian ahotsenea agertu da, kabia agertu da hainbat guneetan, Durangoko azokaren etorkizuna zuek musikari legez edo sortzaile legez, nola ikusten duzue? Gaur egun da ezinbesteko azpiegitura bat, ez? Eta oso gune berezia eta beharrezkoa. Kontua da, behar bada, hausnarketa bat eginez, zoritxarrez oraindik ere olako guneen dependentzia handiegia daukala euskal kultura gorokorrean, ezta? Eta badala daukagun ahuldade horren seinale baita ere, aldi berean. Baina egia dela ezinbesteko gune bat dela gaur egun, eta gu hemen gaudela, eta suposatzen dut urrengo urteetan eta markadetan ere beharrezko izango dela, eta gu hemen egongo gara, tokatzen zaigun moduan jaialdi hau apoiatzen, ezta? Garrantzitsua da nik uste dut, izan ere, izaten ditugu nazioarteko musikalkiari naiz, nazioarteko erreferentziak izaten ditugu, eta batzutan kritikatu ere agian, gehiegi promozionatzen edo saltzen dutelako euren burua, baina agian euskal musikak ere behar du erreferenteak izan, eta horrelako arnasguneak edo oasiak edo dinarak izan, eta erreferenteak aurrek eta gaztek ikusi dezaten
hauek ere, zuek ere, bazeratela norbait, eta zaleak, eta Ezurra aragizkoak ere bai, zaretela. eta fan uholde horiek batzutan kritikatu egiten ditugu, baina nik uste dut horrelako zerbaitek ere beharrezkoa dela, ez? Bai, behar bada bai, ezta? Kontua da, bestetik ez dagoela, ezta? Behar bada nik ikuste dudana da, Euskal Herrian herri bezala ez daukagula estrategia kulturalik epertain luzera, eta oraindik ere, esan bezala olako gunen dependentzia handiegia dakagula, baina, denetariko guneak egotearen aldekoa naiz printzipioz dudari gabe, bai. Bueno, Kentzazpi, eskerrik asko gurean egoteagatik, Fonikoperus diskoari, bizitza luzea opa diogu, benetan, eta bai, erakutsi diskoa. Fonikoperus, hemen. Eta aurren arte, behaldea beti zuentzako ateak zabalik. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta listo, hementxe, 60 minutuak joan zaizkigu. Bai, konturatu gabe. Bai, izan dugu Fermin Muguruza, izan dugu Beire Mantsetik Imanol Ubeda, Esnebeltzatik ere izan ditugu, Kentzazpikoak ere bai, Xabi, listo. Plazer bat. Bai, gu asteazkenean, iluntzeko 9:00 gure irratiko txoko horretan berriz elkartuko gara. Gaztearen bealdea noski, asteazkenean bueltan. Durango Bazoka, eskerrik asko, eta hurren arte. Ondo segi, Aio. Zuertzetik oiu Desertu koloreak oiu Bere azken atxetik oiu Zatoz munduari oiu Zutan daude loreak egin oiu Zutan daude loreak egin oiu Egun sentiko Zutan daude loreak egin oiu Begi urrun puztuek oiu Eztarriak urratuz oiu Zatoz urrertzetik oiu Lampedusa loreak oiu Itxaslami galdu oiu Zatoz munduari oiu Ito dira loreak egin oiu Ito dira
Zutan daude loreak egin oiu. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Bada, ala ez da. Bai, bada. Nirea, zurea, gurea da. Euskalduna da. Mundiala da. Lagunartea, giroa eta besta da. Sorkuntza da. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da. Durangoko azoka da. Kultura da. Nortasuna da. Izan da eta izango da.